no tengo nahiko batean duen lehiaketa bat. No tengo nahiko xerifana. Historien bat exageratuari urrezko gotzi bat emango dio. Buka ezagun erregearekin. Amaitu dira zergak. Aski da gure atzetik ibiltzea. Langile pobrea gara. Robin pertsonagiago lortu bihar ditugu zure baloretzat. Eta zu, nor zera? Ella txikia lerroa karai, indarra pilatu. Zer? Gau, goizean ikisi dut bat, berez baterekin buritu izan. Zutren dago, zaldi gaien borrokatzen irakatzeko. Orduan elkartu nire bandarekin. Nire izena Robin da. Arratsalde eguzkitsu batean ereko plazan daude. Nola lortuko dut, Robinki antolo izan beharko dut. Ez da kaliko. Kirol lehiaketa eguna iritsi da. Batzara gartzailea berezko gezia lortzen lehiatuko dira. Kakazara. Nola da posible? Bakarrik geratzen zera zure txandara. Robin kamuflatuta dago, begi bakarra eta gerruza batekin. Bimara! Bimara! Ezkontza eskea. Ezkontza eskea. Gaztelua
Matematica. Nola, debekatzea ditukaste musika ateratzea, burutik ideia horretzen du arte. Ihesaldia. Goizorretan bazoan, noginen balde entrenatzen aritatu gorka sartzen dugu. Maria gaztelua izaketuta dago, eta errenean ez dio zuretik eskaintzen uzten. Ez da bidezkoa. Robin berehala bere ejertzitarekin batera gazteikoen gade bidea ematen eskatzeko. Laguntza. Nik askatuko zaitut, ez da pentsatu ere. Resposta. Gaztelaren artez da, Robin eta Marian ezkontzeko. Marianekin ezkondu nahi duzu. Marian, Robinekin ezkondu nahi duzu. Bai nahi dut, hemen jolari dena gaude, nik zerar emazko zaituztek denan. Guazen espazioaren